Bueno, kasu honetan, zigarren bidalketarekin arituko gara, eta konkretuki laube atasarekin. Bueno, atasa honetan, ikasleen ezagutza mailaren evoluzioa neurtzeko diseinatu duzun tresna digitalen bidezko ebaluazio formatiboa azaldu. Gure kasuan, nire ikastetxean, atasa honetan, rubrikan bitartez ikasleen ezagutza mailaren evoluzioa neurtzen dugu. Gero, klarruna erabiltzen dugu ere, tresna digital bezala ebaluazio formatiboa burutzeko ikasleekin, eranskinak txertatu ze erronkei, altzaten daben txostenei, klarrunera, taldeka txosten bat altzaten dabe klarrunera, eta guk hor, aparte de eranskinak jartzen diogu, hor daukagu aukera nota jartzeko ere. Hemen jartzen duten bezala. Vale. Gerekun, ez dator bat, baina zeharkako gaitasunen nota jartzeko ebaluazioa egiteko ere teknikaren zeta erabiltzen dugu, eta azkenez, ikasleen autoebaluazio eta koebaluazioa egiteko Google Forceko galdetegiak erabiltzen ditugu. Kasu honetan, esan duten bezala, hemen ditugu errubrikak, eta adibidez, indikatzailea. Indikatzaile desberdinak jarri ditugu, bat izango zen, klarrunen sarean komunikatzeko mota desberdinen arauak, gero izango ditzatekeen etiketak, informazioaren kalitatea, informazioen bilaketa, infografia, eta abar, ez da? Hore txostenari buruz. Gero bebai, daukagu beste rubrika batzuk, aurkezpenari buruz. Honek izango ditzateke. Baina, bueno, kasu honetan, txostenari buruz, txostenaren informazio kalitatea, adibidez, denengo irakurriko dut. Claro, sarea komunikazioa mota desberdinen araua. Gutxienekoa izango litzateke, etiketa zer diren eta zertarako erabiltzen diren ikertu dute. Gero, eskakizun maila, 5 maila ditugu, batetik 5era puntatzen dugu, eta bat izango zen, ez du gutxieneko informazioa aurkeztu. 2 izango zen, gutxieneko informazioa aurkeztu du, baina ez guztiz koherentea. 3 izango zen, gutxieneko informazioa aurkeztu du eta koherentzea da. 4 izango zen, etiketa zer diren eta zertarako erabiltzen diren, bereizteaz gain, bereizketa gehiago egin ditu, eta abantaila eta desabantaila bat gehiago sartu du. Eta 5 izango zen, etiketa zer diren eta zertarako erabiltzen diren bereizteaz gain, bereizketa gehiago egin ditu, eta abantaila eta desabantailen bat gehiago sartu du. Gero, erronkan, hau izango litzateke, klarrune, nun beraiek erronkak talde bakoitzak bere txostena antzatu ona, eta guk, hemen, daukagu, txostenera sartuko baginake, hor, joaten gara, eranskinak sartzen, eta gero, hemen daukagu, aukera puntuaketak sartzeko. Kasu honetan, daukagu, ez dago oraindik kalifikatu, baina jarriko genduke, bai, nahi dugu zenbakiari araberan. Kasu honetan, nibelak gure kasuan batetik 5era joango balitzateke, hemen egun jarri beharrean, 5 jarriko genuke. Eta gero, txosten bat irekitzen badugu, hemen daukagu aukera eranskina joateko sartzen. Eta joaten gara, kasu honetan, zer ikusten dugun, ebaluazio formatiboa egiteko, joaten gara hemen eranskina jartzen. Eta hau izan da dena.